osasun batzordean ba, aztertuko dugu. Gaur zentratuko naiz, oinarrizko bizi euskarrietan, eta zentratuko naiz kudeaketa privatizatuta duten rekursoetan. Baina bai azpimarratu nahi dut, oso importantea delako, emergentzietan orain arte ez dugu proiekturik izan, ez dugu plan estrategikorik izan, naiz eta behin baino gehiagotan salatu dugun eta eskatu izan dugun. Utzikeria egon delako, kudeaketa ekipoaren aldetik, emergentzien kudeaketa ekipoaren aldetik utzikeria egon da. Eta horrek, ondorio larriak izan ditu zerbitzuan, eta ala moduz mantendu da, balangileen gain esfortzuari esker. Bestetik, bizi euskarri oinarrizkoak ditugu, oinarrizko bizi euskarriak ditugu, enpresa pribatuak kudeatzen dituztenak, baina esan behar da, enpresa horiek ere kudeatzen dituztela erizaindun ambulantziak. Osasun sailak egiten du kontratua, baina gero ba, Osakidetzak kudeatzen ditu. Eta historikoki eta ziklikoki, esleipen hori ateratzen denean, ambulantzia horiek kudeatzeko, enpresa horiei ere ematen zaie, beste esleipen bat ez asistentziala konsideratzen diren ambulantziena. Hau da, emergentzietako oinarrizko bizi euskarriak kudeatzen dituztenean, kontratu hori ematen denean, historikoki beti ematen zaie beste kontratu bat ere, ba interhospitalarioak egiteko, errehabilitazioak, dialisiak eta leku aldaketa horiek egiteko. Zergaitik eman izan zaie enpresa berdinei emergentziakeko zerbitzu batzuen eta emergentzietatik kanpo dauden zerbitzuen kudeaketa ere. Ba omen, diruetekinak ez daudelako emergentzietan eta diruetekinak daudelako beste esparruan programatuan. Horregatik, beraz, osasun sailaren helburua izan behar da enpresei etekina bermatzea, hau kudeaketa egoki bat izan da. Ondorioz ikusi dugu kontratu bati, honen ondorioz ikusi dugu kontratu bati binkulatuta dauden langileak eta rekurtzoak, beste kontratu bati lotuak dauden eremuetan lanean aritzea. Urteetan ikusi dugu hori. Hor ditugu jete bat kontratuak, edota ibilgailuak zerbitzu pribatuan erabili izana, osoikoa da, edo langileen batera ezintasunak ez betetzea, tamaiz langileak txandak eta txandak elkarrekin lotzea, eta horrek ere gero egunerokotasunean istripuak areagotzen ditu, istripu arriskuak areagotzen ditu, eta pazientearen segurtasun klinikoa ere arriskuan jartzen da. Eta frogatuta geratu da urteetan, frogatuta geratu da osasun sailaren aldetik zailtasunak daudela eguneroko kudeaketa horri jarraipena egiteko. Zer ikusi dugu gehiago urteetan? Ikusi dugu enpresak izan dituzten arazoak osasun sailarekin, osasun saila salatzeraino enpresak, bai? Ikusi dugu ere enpresa aldetik mehatxuak zerbitzua usteko. 2019an errealitate bilakatu zen, gogoratu, 2019, ez naiz aspertuko hau esaten. 2019ko abenduan larrialdiak enpresa joan egin zen, kolgatua utzi zuen zerbitzua, eta kontratua egin zuenean osasun sailak ez zuelako konprobatu, abala Gibraltarren zegoen, orduan zorrak ezin izan ziren kitatu, epaitegietan bueltaka ibili zen, osasun sailak subsidiarioki bere ardura ez zuelako asumitzen, legebiltzarrera ekarri behar izan genuen eztabaida, eta orduan osasun sailak subsidiarioki asumitu zuen bere ardura eta orduan zorrak kitatu ziren. Beraz, galdera da, diru publikoa horrela kudeatu behar dugu? Horrela kudeatu behar dugu guztion dirua? Eta orain adibidez, lapau joaten denean, betez dituen obligazioak orain berriro osasun sailak bere poltsikotik guztion dirua atera eta ordaindu behar du proportzionalki udako paga lapauk ez duena ordaindu, edo gabonetako paga, edo zorrak, nork ordaindu behar du. Zer gehiago ikusi dugu urteetan, eta bereziki azken bi urte hauetan nabarmendu dena, zerbitzuz kanpo ambulantziak, eta ez mediku gabeziagatik, ze badakizue, oinarrizko bizi euskarriak ez dutela medikurik. Teknikariak dituzte eta batzuek erizainak. Ba, teknikariak eta erizainak ez direlako ordezkatu, egon dira behin eta berriro zerbitzuz kanpo ambulantziak. Eta dituzue datuak, ze informazio eskariak egin ditut, eta guztion eskura daude intzidentzia horiek. Zer ikusi dugu gehiago, ba, mantenimentu azdelako egiten ambulantziak egoera kaskarrean.
material sanitario gabe, nominak ordaintzeko arazoak. Ikusi dugu ere elektrokardiogramak eta desfibrilazioa egiteko gailuak egoera txarrean, adibidez, Amurrion. Nola, egoera txarrean zegoen eta ezen kargatzen, ambulantzietik ateratzen zen kargatzeko. Beraz, imaginatu horrek ze suposatzen duen larrialdi dei bat sartzen denean. Bai. Ez daude historia klinikoan. Ez daude segurtasun klinikoaren zirkuitoan. Ez dago formazio planik. Emergentziak ez ditu kontrolatzen oinarrizko bizi euskarri horiek, eta abar. Beraz, ez ekibokatu eta ez saiatu fokoa enpresan jartzen, arazoa askoz ere sakonagoa eta zabalagoa da. Kudeak eta eredu arazo bada eta erantzukizun arazo bada. Eta hori osasun saiarena da eta osakidetzarena. Da, arazoa sakona da. Da, guztiz fragmentatua dagoen, kudaketa eredu baten arazo da. Protokoloak ez dira betetzen. Lurralde bakoitzan protokoloak desberdinak dira. Segurtasun klinikoa ez dakigu. Ba, esan ditudan gauza guzti horiek. Eta gero, operazio horietan, gorputz desberdinak sartzen dira. Ertzaintza, munizipalak, udalak, eta horko koordinazioa, eta bar, eta bar. Beraz, momentua da, zezenari agarretatik heltzeko eta ez mugatzeko enpresa baten aldaketa utz batetara. Ezin dugu berdin jarraitu, zeren gogoratu zenbat enpresa izan ditugun, Emerbask, Ambulantziaz Bizkaia, Larrialdiak, Ambulantziaz Gipuzkoa, Ambu Iberika, HTG, Tenorio, Lapau, zerrenda luzea da. Ez dugu esango enpresa guztiak berdinak direnik, baina enpresa ia guztiekin arazo berak berdinak izan ditugu. Eta azken udara hau bereziki gogorra izan da, eta lehen esan ditudan bezala, ba, intzidentziak hor dituzue. Beraz, guzti horrengatik planteatzen duguna da fragmentazio horrekin bukatzea. Planteatzen duguna da emergentzietako errekurtso guztiak publifikatzea, publikoak izatea. Azken urteotan, Espainiako estatuan, norabide horretan, erkidego desberdinetako, kolore desberdinetako gobernuak urratzak eman dituzte. Balearrak hasi ziren. Balearretako publifikazio prozesuko arduraduna osasun batzordean izan genuen, orain dela urte batzuk, esplikatzen nola egin zuten prozesua. Errioxan, orain, Nafarroan. Nafarroan datorren urtetik aurrera, ez emergentzietakoak bakarrik. Besteak ere, dena publifikatuko dute. Beraz, Nafarroan jeltzalentzat eta sozialistentzat ona dena, EAen zergaitik ez da ona. EAen zergaitik ez da baliagarria. Hainbatetan planteatu ditugu formula desberdinak. Formula desberdinak egon daitezkelako hau egiteko. Izan daiteke modu mailakatu bat, sozietate publiko bat. Izan daiteke, Nafarroan horrela egingo dute, sozietate publiko bat baten bidez. Sozietate publikoa ez dauka zertan berria izan, daukagun bat izan daiteke, funtzio gehiago emanez. Gero bestetik ere, badaukagu, dekretu bat, hitzarmen berezietarako lotura binkulaziokoa, onkologikoa publifikatzeko erabili den dekretua. 107/2018, bai? Begira, Nafarroan, abian duten prozesuan, erakusten ari den bezala, kontsolidatutako aurrekontu berarekin egingo dute. Aurrekontu berarekin egingo dute eta gainera, ekipamenduak hobetuko dituzte, komunikazioak hobetuko dituzte, behar diren errekurtzoekin, beraz, ekipamendu askoz ere hobeagoarekin. Eta gainera, aurrekuspena da, aurreztu egingo dutela dirua. Hori da aurrekuspena. Planteatu izan dugu ere aurrekontu negoziazio desberdinetan azterketa prozesu bat martxan jartzea. Eta gaur ere erdibidekoa egiterakoan eta adosterakoan hori izan gure planteamendua. Goazen azterketa bat etatik astea, errekurtzoen azterketa bat, pertsonalaren azterketa bat, kontu ekonomikoen azterketa bat etatik. Osa, logikoa da, eta hori da plantatzen genuena. Oso gauza zentzuzkoa eta normala gainera, iruditzen zaigu momentua proposean gaudela, osasun mailan gaude zerbitzuen transformaziorako bagai honi ere heldu behar zaio, posten gara egin duzuen iragarpena Tolosa, Elgoibar eta Donosti publifikatzarekin, baina ez da nahikoa eta beste urrats bat eman behar da efizientzian irabasteko, eta hori da gaur plantatzen duguna, efizientzian irabasteko urratsak ematea. Eta pena bat izan da, azkenean, adostasunik ez lortzea. Adostasuna lortu dugu Ezkerran hitzeko Hernández jaunarekin, oso erdibideko ona da, ze plantatzen duguna da Tolosa, Elgoibar eta Donosti publifikatzeaz gain, bizi euskarri aurreratuak besteak erizaindunak ere publifikatzea,
pakete berdinean sartzea, plantatzen dugu proiektu bat egitea, gainera ez baldin banagoker, horretan hasiak zaudete, eta plantatzen dugu proiektu hori osasun batzordera ekartzea, eta ero plantatzen dugu azterketa bat egitea. Eta 2025-eko udaberrirako azterketa hori ba, etxe honetara ekartzea. Aukera paregabea daukagu, eta bueno, ba, ne baduzue, boskatu puntuz puntu, ea zerbait aurrera pauso bat lortzen dugun gaurko egunean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera Anderea. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara pasatuz, Mistoa Sumar, Hernández Jauna, zurea da hitza. Sí, bueno, la publicación de las